Kaixo, ongi etorria. Funtzio logaritmikoak funtzio esponentzialaren alderantzizkoak dira. Esaten dugun bezala batuketa eta kenketa alderantzizkoak direla, biderketa eta zatiketa, berreketa, erroketa, hemen ere bai. Orduan, propietateak eta oso antzekoak dira. Esan behar dugu, ark izan behar dula 0 baino handiagoa, beraz positiboa, esponentzialetan bezala, eta ez dula izan behar oinarriak bat. Izan behar du beste dozen zenbaki bat. Eta 0 eta baten artean izango dela funtzioa berakorra, eta bat baino handiago baldin bada gorakorra. Eta bi puntu nagusi izango ditula. Bat 0tik pasatuko da, eta A bat puntutik. Esandakoa hobeto ulertzeko, hiru funtzio hauek irudikatuko ditugu. Oinarrian 2 duen logaritmoa, 4 duena eta erdia duena. Orduan gu badakigu bat 0 puntutik pasatzen dela. Bueno, hori zergatik da. Adibidez, kaso honetan, nik isa bat jartzen badut, izango da, bi berretzaile bat, ze hau logaritmoa berretzaile bada, bat ematen duena. Zein da, argi dago ez da, 0 izan behar du. Orduan, isa batenean, i da 0. Eta hori, ez hemen bakarrik, denetan, bat denean da 0. Eta beste bat esaten duna da, isak a balio baldin badu, i dela bat. Zergatik, goazen ikustea, isak jarriko dugu oinarriaren balio berdinean. 2. Ik zenbat balio behar du? Bat. Orduan, jartzen badugu isak 2 dela, i da bat. Hemen jartzen badugu 4, izango da bat, eta hemen jartzen badugu erdia, izango da bat. Orduan, hemen ja ikusten dugu. Hau zer da? Gorakorra. Gorakorra eta hau berakorra. Ja, honekin bakarrik. Orduan, osatuko ditugu besteak. Pentsatu badu hemen ze jarri. Nik ez dute jarriko dozen zenbaki. Guazen pentsatzea zera logikoa, ez da? Isaren ordez, bi jarri beharrean, ze jarriko benuke adibidez, 4. Ze, hemen jartzen batugu 4, 2 behar 2 da 4. Orduan, hemen jartzen batugu 4, hemen da 2. Ze jarriko dugu gehiago? Jarrezakegu 8. Zergatik, 2 behar 3 delako 8. Orduan, 8 bali bada hemen da 3. Errexagoa da, ez da? Baina txikiagoa den zenbaki bat ere jarri beharko dugu. Baina 0 baina handiagoa dena. Orduan, guk esan dugu dela 2 berretzaile bat, hemen zerbait ematen duena. Ze jarriko dugu isa bezala? Nire izuzet egokina da jartzen, erdi bat. Zergatik, jartzen badugu hemen minus bat, bueta ematen diolako. Orduan, jartzen badugu isa dela erdi bat, ida minus bat. Hasiko gara bigarrenarekin. 4. Orduan, kaso honetan izango litzateke 4 behar i, eman behar dugu isa bat. Ze jarriko dugu hemen? Adibidez 16. Jartzen badugu 16, argi dago ez da, 2 dela. Orduan, 16ekin da 2, eta horrengoa jarriko dugu 74, bestela. Eta hemen ze jarriko dugu? Jarretuko dugu, 4 den bat, minus bat. Eta hemen, erdi bat. Zenbaki bat, hemen ze jarri dezakegu, adibidez jarrezakegu 2. Zergatik, ze hori, buelta ematen baiagu 2 ateratzen delako, horren, minus bat, 2 denean da, minus bat. Jarrezakegu beste zenbaki bat, bai, 4, konturatu hemen ari gerla jartzen, 2 behar 2, 2 behar 3, 2 behar 4, ez da? Horren, buelta ematen diogu, ze izango litzateke, 2 behar, minus 2. Horren, 4 denean, minus 2. Behar bada, taula egiteko momentuan zailena izan daiteke isari ze balio eman hemen zenbaki osoak ateratzeko. Hortarako behiratu oinarria 2. Horra jarri beharko dugu 2 behar bat, 2 behar 2, 2 behar 3, 2 behar 4. Hemen berdin, 4 behar bat, 4 behar 2, 4 behar 3, 4 behar 4. Eta hemen hau berdin, erdi bat behar 2, behar 3, behar 4. Horrela lortzen dira, ezta? Orain puntu hauek irudikatuko ditut grafiko batean eta lotu ingo dugu, hortik ateako ditugu ondorioak. Puntuak jarri ondoren irudikatzen hasiko gera, gogoratu, beti pasatzen dela puntu ontatik, bat 0tik. Denak hemendik pasatuko dira. Horra nola izango litzateke?
ze ikusten dugu, gorria eta urdina direla simetrikoak isa ardatzarekiko. Bestetik, asintota bat dugula ez dela inoiz iritsiko, zero izatea. Orduan, asintota izango izateke, vertikala isa berdin zero. Ibiltartea. Bebetik etortzen da eta goraino iristen da. Orduan, ibiltartea denentzako da zenbaki errealen multzo osoa. Eta eremua. Eremua da zerotik aurrea, asintotatik aurrea izango litzateke. Zero ez da sartzen, ez da eremukoa, plus infinito arte. Funtzio hau hobeto ulertuko genuke, behar bada, hau jarriko bagenu geota gertuago, ez da inoiz iristen zerora, eta hemen ere bai, ezta? Eta hemen ere bai. Funtzio esponentzialetan gertatzen zen bezala, funtzio logaritmikoetan ere, baldin badugu oinarria handiagoa, adibidez lauarena handiagoa da, honena baino, ardatzetatik gertuago egongo da, estuagoa da. Begira, beltza dago gertuago isa ardatzetik gorria baino. Eta i ardatzetik ere berdin gertatzen da, dago gertuago gorria baino. Hori da, oinarria handiago duelako. Eta, baldin badugu bi, eta hemen erdi bat, alderantzizkoa, hemen ateatzen dira simetrikoak, begira, gorria eta urdina simetrikoak dira isa ardatzarekiko. Amaitzeko bio bat. Logaritmoak eta funtzio esponentzialak baldin badute oinarri berdinak, bi eta bi, ateratzen zaizugun bi funtzioak simetrikoak dira. Norekiko? I berdin isa zuzenarekiko. Horran, hemen badago zuzen bat, eta bitan egiten du. Eta biak simetrikoak izango lirateke. Bai hau, eta bai hau. Eta beste hogarra hau izango litzateke. Nik isa izan ordez, jarriko banu horrela, isa gehi bat, edo horrela, isa ken bat, hemen translazioak daude baita ere. Eta gertatzen da, egiten dugula, bere asintota vertikala eskubirago eraman edo ezkerrerago eraman. Oso ondo egongo litzateke aztertuko bazenu ze kasutan joaten den asintota eskubira eta ze kasutan ezkerrera. Ohartxo bat bakarra, joaten da bat eskubira, ala bat ezkerrera. Eta honekin oso ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte, agur!